Uharte Arakilgo Artzai eguna gertu dago eta hura prestatzearren bihar jardunaldia prestatu dute. Gaur gurekin Jose Mari Ustarroz dugu eta berak kontatuko digu guztia. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ongi, lanpetuak, baina gustora, ongi. Gustatzen zaiguna egiten. Bai, eta gainera helburu oso on batekin dela bizimodu bat oraindik sustatzea eta altxorrak ematen dituen bizimodua gainera. Bai, galtzea doan bizimodu bat, kultura bat, milaka urteko kultura bat galtzea doala eta gustatuko litzaiguke hori ez galtzea. Mendiak bizirik ikustea eta mendian persona hauek, artzainak berardilatxarekin, han bizi ateratzeko modua izatea. Artzai eguna jaio zen lehendabizikoz helburu horrekin eta orain dela gutxi 50. urteurrena dela eta bihar izango dena jardunaldia. Bai. Bizka bat, motorrak berotura egin behar dire, eta gero, bai jakin, artzain eguna bera oso betea dago, eta hor ez dago demorarik pentsatzen aritzeko ere. Orduan dago programa bat, eta hori bete behar da, minutuz minutu. Eta aldez aurretik, horregatik prestatu da ekitaldi hau, ura artzain eguna bera indartzeko. Ez harri kentzeko, baizik eta indartzeko, orain beta baita okagu pentsatzeko eta gauza hauek egiteko. Bai, osatzeko, ez? Bai, hori da, bai. Eta helburu bezala ere utzi hor. Gu beti guztien dugu zerbait hor, helburu bezala, dana ez dugu uzten egina. Beti guztien dugu zerbait, hemen indartu eta hemen lan egin behar da, baina ez gaur baizik eta gaurtik aurrera. Eta zer egiten da bata eta bestean? Bueno, hau esan dugun bezala, ekitaldi bat gero denborarik ez dagoena artzain egunean. Eta artzain eguna oso betea da, eta orduen daukagu artesne gazten lehiaketa, Naparroko artesne gazten lehiaketa, ardilatxaren erakus lehiaketa, eta gero ardilatxaren erakus lehiaketa, artzain txakurren lehiaketa, artisauena, gazta egiteare bai, herrian, kalean ikusteko, eta gero gazta hori daztatzeko, ardiki lehiaketa ere bai, da gero badagoela enkante berezi bat, horrek ere badu bere xarma, festa, omenaldia, dudari gabe beti badugun norbait omendu behar duguna, aurten nik uste pentsatu beharko dula emakume artzain edo artzantzan sartua dauden emakume inberko diogu zerbait berezia, eta gero atzaldien artzaizakur lehiaketa. Eta hau naiz artene gazta lehiaketa, nahi txakurren lehiaketa, die sailkakorrak gero beste goreneko beste ekitaldi batzutan edo deialdi batzutan parte hartzeko. Hau guztia artzai egunean? Hori dena artzain egunean, hori da, bai. Eta beti ospatzen da San Juan Donibane festen... Ez, artzain eguna beti izaten da abuztuan azkeneko igandea. Eta ekitaldi hau bai egiten da herrian, San Juanetan dire festak, eta behin festa, gero tozten da San Fermin, gero herritako festa guziak, aldez aurretik egin dezagun lan hau, gero festetara lasai joateko, eta horregatik egin dago. Alde batetik motorra berotzeko, eta gainera zerbait egiteko artzain egunean berean, denborik eta pentsatzeko biderik ez dagoelako. Eta hau jardunaldia bihar izango da? Hau bihar, bihar atzaldez, 7:00 elkartuko gara, gure elkartea toki handia da, jende asko sartu daitekena, oso ongi egokitua dago, eta han egingo dugu eta gustora egongo gara. Bukatuko dugu gazta dastaketa batekin ere, eta pozik. Gainera, aurten berezitasun bat dauka eta liburu baten aurkezpena da.
Bueno, ez da liburuen aurkezpena, hau liburu honek badu ja aldi bat, baino bai nahi izan dugu erakustaldia, ezegatik liburu honen egileak badu olako panel batzuk eta erakusketa bat, esposizio bezala. Bueno, orduan hori egongo dauen, ekainaren 10 arte ikusteko, eta bueno, hortan oinarrituta orduen pentsatu dugu, eta ongi dago gaina aurkeztua, egingo da mendiko gazta edo hango bizi horren inguruan. Artzain honek egin duena zergatik galdu behar da. Milaka urte baditu eta orain egun batetik bestera. Lehen dirurik ez ginaukagolarek hau bizi zen da orain posibilitateak balin baditugu hori mantentzeko zergatik ez dugu mantendu behar. Eta zeren behar ditugu artzainak handi bota, ez. Lagundu eta erakusi gauzak egiten eta ongi egin ditzaten. Eta liburuak Ricardo Goikotxea artzainaren historia edo bizitza kontatzen du. Bai, dokumental bat da. Horrek urte asko ditugu, bere bizia beti artzantzan egin du, txiki-txikia zenetik, bere gurasoak artzaina ziren, berare artzaina egitako artzaina, odolean eramaten du ardilatxaren bat, badauka beti odolean sartuta gizon honek, eta gaina oso zera da, bere bizia erakusteko, eta liburu hau dokumentu bat da, eta hori nahi dugu. Momentu honetan errepika ezinekoa izango da, baina pena dugu hori ez mantentzea. Hala ere, horrela bizi den jendea badago eta parte hartzaileen artean adibidez, iparraldeko gaztak ere daude, ez? Bueno, gurean ez egongo, baina esan nahi dut, iparraldean egiten den lehiaketan, gazta arrontak, hango bertako gaztak, baina arlo berezi batean saritzen dire, dastatu eta saritzen dire mendiko gaztak, esan du, estibako gaztak. Udaran han goien mendian egiten diren gaztak. Eta orain dela gutxi ere sariak irabazi izan dituzue, hor sakan, Aralar, mendiko... Bai, Gipuzkoako aldundiak apustu egin du, prestatu ditu, egokitu ditu txabol batzuk, eta horko artzain batek, orain dela 2-3 urte, peninsula guztiko gaztarik onena suertatu zen, mendian, ekainean usteot egina zuela gazta hau, han egindako gaztak irabazi zuela. Hau ministerioak egiten du horren lehiaketa horren deiera, eta ministra eta guzi etorri nahi zen ikustera nola zen mendi hori hau ikusirik. Orduan guk zergatik ez gara hortaz pixka bat arduratzen eta hori aurrera ematen. Errekonozimendu horrek indarra eman dizue. Bai, hori gabe, konbentzituta gaudelako, eta gainera Euskal Herriko Unibertsitateak ere inditu ikerkuntza berezi batzuk, eta esan du nola mendiko belar horrek zerbait berezia duen gure osasunaren dako eta guzi. Hau ezagin noiz aurkeztuko den, aurten ez bada, datorren urtean, baina bilatu dituztela gauz onak eta oso interesgarriak. Eta hortan lan behar dugu. Nafarroako gobernuari dagokionez, artzai eguna ere saritu egin zuen edo turismo intereseko besta bezala izendatu zuen. Bai. Lehendabiziko 2 urtetan ez ginoen laguntzarik jaso, baina 3. urtetik aurrea laguntza eman digo, izendatu gaitu turismo intereseko festa bezala, eta gustora segitzen dugu, eta beti zerbait berria prestatzen, pentsatzen, eta aldugunean egiten.
Baina oraindik asko dago egitekez, esan den bezala, oraindik, galtzorian dagoen bizimodu bat delako. Bai. Hau horregatik gustatuko litzaiguke dano pixka bat kontzientziatu hau ezin dugula galdu. Mendia topatu dugu jardin bat bezala, lorategi bat bezala, garbia, gustara egoteko, eta hango bizia galtzen bada, sasitu egingo da. Orduan, hori ez ginoko nahi. Alde batetik, jardina bezala iduki, eta gainera, han jende batzuk, betidanik horraitu dien jende horiek, han bizitzeko modua atera izateko. Hori behar dugun nola edo ala. Eta nola lortu daiteke hori? Lagunduz. Lehendabizi esan dezagun bota indituko menditik, orduan horiek berriz mendira bueltatzeko eta han bizimodu ateratzeko lagundu behar zaie. Gipuzkoako aldundiak lagundu du eta aurrera atera ditu hor artzainak, beren txabolak eta beren tresneria eta danak lagunduz. Eta belaunaldi berriak ere sentsibilizatu behar dira, ez? Bai. Artzain gazteak badire, interesatua daudenak hori ere berreskuratzen, eta udaberriko eta udako belarroiek bazka hori aprobetxatu behar dugu. Ona delako gainera. Bai. Testu inguru horretan orduan sortu zen, orain dela 50 urte artzai eguna, ez? Bai, aurten 51 egingo ditugu. Artzain eguna sortu zen artzain txakurren lehiaketaren inguruan. Eta danok uste ginoen interesa galduko zuela, 3-4 urtez edo 5 urtez egongo zela, baina gero galdu egingo ginuela. Eta ikusirik, 12-13 urtean, jendea ez bakarrik mantentzen zela, baizik eta gehiagora zijoala, orduan, pentsatu ginen, artzainak, orain bezala, orduan ere, nahiko baztertuak zeuden, eta uste izan genuen beste zerbait gehiago egin behar zela. Eta orduan, hasi ginen, artesne gazten lehiaketa egiten. Problemakin zabiltzan, eta orgu lehendabiziko 2 urtetan ere nahiko arazoak izan genuen zen, baina gero 3. urtetik aurrera ikusitan beharrezkoa zela hori lagundu, gazta horiek ongi egiten lagundu, denak ongi egin, eta arrakasta handia izan du, eta Euskal Herri guzirako esenplu bat izan gara alde hortatik. Gero, ardilatxa ere arriskuan egon da. Ez da dena oso hainen garbia izan, eta hori eren eginuen kaleratu eta jendea jakin, ardilatxa badugu, milaka urtetan gurekin dagoena, eta hori ere erakusi, lehiatu, eta mantendu, eta hobetu. Esne ekoizpena ere saritu egiten dugu, ez bakarrik morfologia edertasuna, baizik eta ekoizpena ere bai saritzen dugu. Eta gero, gu gera bakarrik 2 ardimotak saritzen ditugunak, berdina. Buru gorriak eta buru beltzak. Sariak berdina dira, batendako eta besteandako. Bikoiztu egiten ditugu sariak. Eta gero, gazta nola egiten den erakusi, ardikia ere bai, ardi zarran haragia ez dago aski baloratua, eta hori ere egiten dugu lehiaketa bat, eta han jendeak dastatu izaten du ardi zarren haragiakin egindako gitxatu hori. Eta gero, enkantea eta bar, eta gero hartzaldean artzain txakurren lehiaketa, zarreena, eta hori ere mantentzen dugu. Eta nola ez, Euskal Artzainen erakusketa egongo da goizean. Guk, artzain txakurren lehiaketan ez dugu onartzen kanpoko txakur mota edo arrazarik.
Bakarrik izan behar dute hemengoak Euskal Artzaina, edo betidanik gure hartaldeetan eta aberekin egon dien zakurrak, bertakoak. Hortan gera nahiko zorrotzak. Bai, tradizioa sustatu nahi delako, ez? Eta galtzorian dauden arraz hauek nola galdoko diogo. Hau ez, beti zen behar dugu, gure abota, gero kanpotik ekarri gauzak eta gero ez batek eta ez bestek ez balio. Bueno, hori behin nahi dugu, hau mantendu. Gure altxor bat da eta hortan lan egin behar dugu. Eta guzti honen atzean dagoena da Aralar mendi elkartea. Bai, horrek hartu zuen hemengo horko testigo eta segitzen dugu. Hasi ginen atxaldeko ekitaldi hori egiten eta orain eguna motxa egiten zaigu. Eguna pixka bat luzatu egin beharko duke danak ongi egiteko. Nolako lana da guzti hau antolatzea? Lan handia. Egun hortakoa da gutxiena. Aldez aurretik eta ondorean egiten dena. Pentsatu ezazue, egun honen inguruan 150 pertsona baino gutxiago ez daudela, ez garala egoten lanean. Batzuk, oraindik hasita eta gero ere bai gelditzen da hor alde batean eta beste bibliarra, hainbeste lehiaketatan parte hartzea, zeratik, gure zenbait lehiaketa sailkapenak dire beste toki batzutan parte hartzeko, orduan horre egon behar dugu toki guztietan. Baina orokorrean 150 pertsona baino gehiago gaude lanean egun hori aurrera ateratzeko. Orduan kolaborazio handia behar da eta... Bai. Herriko Aralar mendi elkarteko kide guztiak horregon behar gara buru belarri egun horretan ikusten gaituzue, baina aurretik zer dagoen hori ez da ikusten. Eta, lehen Gipuzkoako, Nafarroako gobernua aipatu dugu, eta Gipuzkoatik egin den lana ere aipatu egin da. Azkenean, mendilerroa bi erkidegoak elkartzen dituelako, eta bizimodua berbera da, niz eta bi politikoki bi lurralde ezberdinak izan. Bai, baina gure ardilatxak ez dakiten non dagoen arrastoa, han ez dago paretarik. Muralla txina ez beharko dugu egin, arresi txinoa, hor gaude, zergatik bereiztu behar dugu arrasto baten bi aldetako mendiak, danok elkartu eta hori mantendu eta bizkortu egin behar dugu. Eta hori, ze pixka bat kontra jartzen da, ez? Azkenean, arau ezberdinak izatea leku berdin baterako. Bai, han dauzkaten posibilidadeak eta laguntzak hemen zergatik ez dauzkagun eta azten gara hau berreskuratzen. Bai, pena ematen digu, Artzain honek egin duen lan hori zergatik ez mantendu, baina ez bakarrik mantendu zeon bezala baizik eta hobetuta, bere bizia eta berak han egin duen gazta guzia beste modu batea saltzeko modua izatea. Eta esan duzu ere jendeak jarrera positiboa duela ekitaldi hauekiko. Orduan bihar jende asko espero duzue? Bai, beteko zaigu elkartea, horixe, eta bukatuko du gazta lehiaketa batekin ospatzen. Bai, gozatzen, bai. Eta bihar ze ordutan hasiko da? Zazpitan, lehendabizi erakusketa, liburu horren inguruan, horre pixka bat hor oinarrituko gara, zer den, eta hor imagin ikusgarriak badaude, oraingoz ikusten dugu herripeke ezinekoak, baina ia norbaitek testigu hori hartzen duen, eta gero egingo dugu pixka bat mendiko gaztaren inguruan zer dagoen, zer egin den, eta batez ere zer nahi dugun, zer helburu dauzkagon. Orduan, arratsaldeko 7etan Uharte Arakilen. Uharte Arakilen, Aralar mendi elkartean, erdian, San Juan plazan. Eta jende guztiago inbidatuta dago. Bai, zabalik, gure atea zabalik egongo da denendako.
Bai. Ba, mil esker Jose Mari etortzeagatik. Bai, eskerrik asko ze, gure harrera egiteagatik, eta bueno, horren gara. Bai. Eta dauden galdera guzti erantzuteko ere, bai. Ba, primeran. Bale? Bihar ikusiko gara. Horre, antzaudete gonbidatua denok. Eskerrik asko. Bai. Gero arte. Bale, gero arte.